Adibidez, nire kasuan, ni joeten nintzen mesatara, komunioa eginda gero, egunero. Porque el tema religioso zen, o sea, religión sin sustancia, conservadora a tope, klasista, hori erakutsi ziguten. Pekatua, sumisioa, hori esaten ziguten. Zuek ez berba egin labilara doazen neskarekin, ze zuek andereinoak zarete. Hori egia da. Eta gero ni ja lanean hasita Durangon, Gabonetako zorion txartel horiek hartu nit eta lagun batek deitu zidan. Bego, hartu duzu monjaren txartela, Gabonetakoa eta hori, zoriontzen. Eta bai, eta zenbat txori daukate. Zer da zenbat txori? Ba ez daki. Entonces, monjak, atara kontua, segun eurak zeukaten zure estatua, estatus ekonomikoa, egiten zuten. Edo lau txori, eta pobrea basara, 2 txori, txartelanen. Hori, azke, nik esaten du, baina nela atara gara hain normalak benetan. Olako gauzak, eta Durango zegoen jardinero, Sánchez el jardinero, oso ezaguna. Durangon, como Mingolarra, eta personaje horiek. Eta, bai, etorri zen, adibidez, Santa Susana onditu zuten, obrak egin ziren, eta ni ja bere pensionista nengoen, barruan, eskantzen nuen. Eta etorri zen Sánchez eta udaletxeko batzuk, apaintzen, inauguratzeko, girnalda batzuk jartzen, ez dakiz zer. Eta ni, eskalostean, Sánchezeri laguntzen ezagutzen nuen Durangokoa, eskilarak ez bajatzeko, nik ematen, hurbiltzen nintuen, da monjak esan zidaten, que unas señoritas no hablan con los obreros. Ez zela, esan nion, Sánchez, jente guztia ezagutzen dugu Durangon, eta nire aita langilea da, esan nion, nire aita langilea da. Ez, zure aita da enpresarioa.